Maiara Anguren Karbaie da naiz, 2007ko abenduan sortzen jaio nintzen. Ez, Eibarreko 3. taldeakin dakat fitxein da, baina oain pretemporada B taldeakin nahi nahi ziten. Nola ikusten duzu emakume kirola? Ba, urteetan zehar uste indar gerozta gehiago dela hartzen, baina oraindikan nik uste hobekuntza dexente dazkala egiteko. Futbola? Nik uste futbola da batez ikusketa edo gehiena dakana, eta beste kirolekin alderatu eta gerozta pausu handiagoak aidea ematen, eta bai notatzeala beste herrialde edo batzuekin alderatuta garapen handi bat dela bilitzen. Eta zergatik uste dela aldaketak, gora eta aldatzen emakume kirola? Orain dela denboa bat etzekalako ikustaldirik edo, eta orain bisibilitate aizaio ematen. Arazorik izan duzu inoiz futbolera jolasten dut, Ez, inoiz ez. Imaginatzen dut, hemen izan zirela. Bai, hasi nintzen futbol eskolan, gero ja eskola kirolan, eta nituen hemen kadetetan urte bete inun, eta gero ja beste talde bat jo nintzen. Eta orain pixka ez futbolera, aurre denboraldian zaudela aipatu. Zin da, uste duzu ez Realean egon zinen? Bai. Eta Atletiko de Eibarra juntzera. Horrela pauso bat izan duzu kirolaketari Eibarra jutea? Bueno, realian nik 3. taldean jolasten nun, Eibarreko 3. taldean maila berdinen daula, eta 2. eta lehenengo taldea baita ere maila berdinen daude. Eta Eibarrek aukera eman dit 2. talde hortan aurre denboraldia egiteko, eta behaiek ja ligan hasia eta liga hortan jolasteko aukera baita ere eman dit, orduan nik uste aurrea pauso bat izan dela. Eta zer gomendatuko zenioke futbolan hasi berri den neskari edo mutilari? Beldurrik ez izateko, eta igual hasieran ez dela eroso sentituko ez dakit baloiakin o defenditzen edo zein postutan, eta juteko probatzen, postu bat ez da zaio gustatzen, beste postu bat probatzeko, eta beldurrik ez izateko. Aurre denboraldia jolatzen eta zein da zure aurtengo helburua? Ez talde berri bat, zein da zure helburua Eibarreko denboraldia? Nik uste helburutako bat ja bete edo. 2. taldeakin aurre denboralia indago desiente jolastuet, eta 2. taldeakin ligan partida baten bat jolasteko bai aukireukit. Orduan nik uste helburutako beteala, eta besteekin ekan nola. Uste duzu hemendik etorkizun batera lehenengo taldea iristen baino dela. Futbola bizitzeko aukera eduki zenukela? Ez dut uste, emakumetan soldata nahiko bajoak dira mutiekin alderatuta, eta orduan beharrezkoa izate igual beste ikasketan bat edo edukitzea. Beste lan bat iteko. Oraindik uste duzu profesionalizatzeko oraindik pauso asko? Bai. Eta helburua talde duzu? 2. eta 3. taldeakin helburu berdina maila hortan mantentzia, ez dela erraza izaten. Usurbilen hasi, Realera, Eibarrera. Beti hemen jarraitzen duzu bizitzen, dituzte bat izera. Bai, hemen gehatu naiz bizitzen. Eta entrenatzeak arrasetela juteak pereza nitza, kostatzen zaizu ere juteak edo... Bai, hemen baino gehiago. Herriera ematen zuzela, kostu duzu. Erraza zen hemen adibidez oinez jotzia edo realian adibidez taxia jartzen ziaten, oain Eibarrera juteko instalakuntzak aldatu ditu eta areition entrenatzea, orduan zarautzea juten ez trenean eta hortikan beste batzuekin kotxean, orduan denbora gehiago eskatzeit. Bai.
Delantera, bueno, aurrean. Zure helburuetako artean ere dago aurrelari gol gehien esan zuten aurrelari izatea, edo? Zaila ikustet, baino gustatuko litzaidake. Eta zein izango zen zuretzat betetzeko daukazun ametsa? Betetzeko daukazun ametsa zein da? Ba, igual lehenengo taldeakin debutatzia. Zein talde nahi zen? Edo hau esan Realarekin ilusio gehiago, Atletico. Ez dakit, lehenengo mailan daude denak, orduan nik uste antzekoa izango zela, talde batekin edo besteakin. Lehenengo mailan jolasten. Bai.